gaurko prentsaurrekoen helburua bakea eta elkarbizitza iragana, oraina eta etorkizuna jardunaldien inguruko informazioa ematea da, orokorki. Urnietako udalak datorren asterako iragarri duen programa bat. Gure legealdiko planarekin jarraitzen dugu, gure udal honek legealdi planean onartu zuen bakearen kultura sustatzea eta giza eskubideak sustatzea, barneratuta geneukagun hiru alderdi politikoen adostasunarekin, eta beraz hori dela eta firmatu genuen, sinatu genuen 2011 urtean baketik fundazioarekin elkarlan hitzarmen batez. Bake kultura sustatu aldera eta bizikidetzaren inguruan Urnietak ere herri bezala pausoak eman zitzan. 2011 urtean urriaren 20an etak behin betiko suetena igarri eta gero, estrategia armatuaren amaiera eskenategi berri batean uzten gintuen, eta nahiz eta udal kompetentzitik kanpo gelditzen diren erabaki asko hartu behar izango diran, pentsatzen genuen udal mailatik eta herri mailatik eta herrigintzatik lan asko egiteko aukera geneukala eta aukera hori aprobetxatu nahi genula herri bezala. Iragana, oraina eta etorkizunari helduko diogu. Asteartean 14ean iraganari buruz hitz egiteko Pako Etxeberria izango da gure artean, aski ezaguna da, forensea, prozesu askotan parte hartu du, gerra zibilaren fosen inguruan ere motoetan lan asko egiten ari da, pertsona ezaguna da. Berari eskatu dioguna da, nolabait, iraganaren inguruan gerra zibilarekin gertatu denaz gertatzeko, ez hau da, momentu batean arriskua dago baita ere orain esatea, hemen gertatu dena orain utziko dugu pasatzen, eta hemendikan urte batzutara lan egiko dugu edo hasiko gara horren inguruan hitz egiten, orain izan momentua, eta guk uste dugu orain dela momentua horretaz hitz egiteko. Eta azkenengo hamarkada hauetan gertatu den guztiaren inguruan, sufrimendu guztiaren inguruan guztiak kontutan eduki behar dira, eta biktima guztiak behar dute egia, justizia eta reparazioa. Pixka bat hori da horren inguruan zerbait garatzeko eskatu dugu Pako Etxeberriari. Bigarrengo egunean, 15ean, asteazkena, egongo da Carlos Martí Peristain, berare oso ezaguna da, psikologian doktorea da, eta 1989 prozesu askotan batez ere Guatemala, El Salvador, Afrikan parte hartu du horrelako egoeratan biktimen testigantza jasotzen, eta beti biktimak eta sufrimenduen inguruan lanean jardundu. Berarekin oraina landu nahi dugu, gaur eta hemen Euskal Herrian gure gizarte honetan zer egin behar dugu. Batez ere humanizazioa, esaten duguna landu behar dugu da, biktimekiko empatia garatu, eta berak ere pixka bat alde horretatik hitz egitea eskatu dugu. Ez hau da, sufrimendu horren inguruan, gizarte horretatik zer egin behar dugu, berak ere parte hartu du koordinatzaile bezala Glen Creek esperientzian, horretan biktima desberdinak parte hartu dute, bere artean hitz egin dute, eta berak askotan aipatzen duen zerbait da, eta biktima hori aipatzen dutena da, azkenan beraien sufrimendua oso antzekoa da. Piskat horren inguruan da bigarren egun hori. Bi egun hauen formatoa izango da, lehendabizi hizlariaren aurkezpena izango da, 45 minutu ingurukoa. Gero egongo da, bigarrengo zati bat, eta bertan nahi duguna da, gerturatu diren personak beraien artean solasaldi bat edukitzea, entzundakoaren inguruan, eta hirugarrengo parte batean izango da, entzuleak Pakorekin solasaldi bat edukitzea. Formatu honekin bultzatu nahi duguna da, jardunaldi hauek ez izatea bakarrikan norbait entzutea, eta horrek hausnarketa sortzea, baizik eta baita ere hori egitez gain sortzea espazio partekatu bat elkarri entzuteko. Uste dugu behar handia dagoela elkarri entzuteko, desberdin pentsatzen duen horri entzuteko, eta nolabait hori da sustatu nahi dugunera bai. Espazio partekatuak, desberdinen artekoak, hitz egiteko eta elkarri entzuteko. Eta hirugarren jardunaldia izango da larun batean, eta etorkizunari eutsi nahi dugu. Komentatuko ditugu hasieran baita ere, Urnietatikan
etorkizunari begira zer planteamendu dauden, eta baita ere metodologi parte-hartzaile baten bidez jarri nahi duguna da mahai gainean edo galdetu jendeari urnetan bizikidetza lantzeko zer gai diren aurrera begira kontutan eduki beharko genitunak edo jorratu beharko ditugu. Ikuspuntu ezberdinak dituzten herritarrak elkartzea izango nintzake honen helburua eta herritarrak animatu nahi ditugu parte hartzea. Invitamos a la gente a que participe, creemos que es un buen foro y que se pueden sacar muy buenas conclusiones. Creo que es hora ya de que empecemos a ver el futuro, como dice aquí, sin olvidar el pasado y sin dejar de vivir el presente.